Uda berriko bozetan edo ilunpearen neguan han eta hemen munduan behar zuenak izan zaituzte ta behar zuen orduan ta behar zuen orduan zuen izenak jasoak daude bizitzaren liburuan eta askoren buruan inbertsioa egin dezue irabazi seguruan zenbat orne ginote dezaken batek bere inguruan batek bere inguruan jaunaren hitzak berekin duen askatasunaren hotsa izan da zuentzat poza hitz hori denei helarazteko eman ez zuen ahotsa eman ez zuen ahotsa naiz eta sarri beste bidetik joan gure mundu motza ez duzue izan lotxa hots egiteko Kristok dakarren bizi berrizko jaiotza zuen bihotzen poza ikusiz pozik da gure bihotza pozik da gure bihotza pasatu dira 200 urtaro ta 1000 euri jadio dena jainkoan medio 50 urtez eskaintza egin duzu eserio egin duzu eserio igaro dira 1000 pasarte 11 kalendario gaur gu gara notario naiz ta erdoia izaten dugun gizakiok arerio mende erdiko eskaintza honi urre garbia dario urre garbia dario